Sí. Eso les hemos dicho, que cuando nos vayamos a sentar, suban entonces. Kaixo, arratsalde on denoi, eta ongi etorri Bilabonako Beharzana pelotarekura. Gaurkoan Gipuzkoako Joko Garbiko finalak izango ditugu, bi final. Nor baino nor izango dira Zubitarrak eta Oiartzuarrak, bi partidetan banatuta, infantil eta nagusi mailan. Ben daukat, lagun eta kide, Beharzanako Aratz Luisa, arratsaldeon Aratz. Arratsaldeon Iñaki. Eta gainontzeko aurkezpenak eserita gero egingo dizkizuegu. Ongi etorri. Hortxe dituzue gaurko lau pilotariak, Zubietako bi talde, bi bikote iritsi zaizkigu finalera. Gerriko Gorriz, Larrarte eta Ormazabal, eta Gerriko Urdinez berriz, Garai Urrebaso eta Linde. Ematen duenez, txapa gorri Aratz. Bai, ada ematen du bai. Oso ongi, zer espero genezake final honetatik? Bueno, ligilan Alkaderna urta bi partida jogatuta daude, eta biak bikote gorriak atera dituzte aurrera, beraz aurre ikusi leike finalean ere favorito mintzat gorri izango diala. Baina beti izaten den bezala finalean edozer pasalitek eta gaur ere agian kamarikin eta nervioak ugarituko zaizkie. Finalak direla esaten dut ez? Bai, berotzen ere ikusi ditu eta atzelaria ez dute zeon pixkat nervioso iritu zait, ez da egit, oan hasieran, nola hasteian. Hori da, bueno, gogorarazi, partidak hemen Joko Garbian 40 izaten direla, pasa den kasuan, bigarren sake bat, oraintxe ikusi berri dugun bezalaxe. Bostean bote egin, eta oraingoan bai, sake txukuna eta tanto. Bai, pixka bat Joko Garbia azaltzeko garaian, ikusten duzuen bezala, erremonte eta zestapuntan tarteko xesto batekin jogatzen da, eta hartzeko modua da, xestaren puntakin hartu, besua atzean dela, eta aurrea emanez, txikin gabe, pelota xuxen, aurrea botatzea. Beti izaten da Joko Garbi izena ere hortik datorkiola, ez? Ezin duelako pilotak zestan denboralik egin, ez dela txiki egiten delako. Zestapuntan aldian, zestapuntan bezala zestan puntakin hartzen da pelota, baina hemen ikusten den bezala xestuan ez dauka inongo gordetzeko lekurik eta inbehar dena da besuan atzian hartu eta besua atzeak eman gabe txukun aurrea eman. Eta atxiki edo atxiki egin gabe pelota askatu. Pelota zaila altxa du. Ongi arrebesez bai, eta hor aukerakoa, baina pelota nahiko arroaz etorren eta xestua hortan sartzeko garaian, normalki ez baldin bada xestua oso goitik edo hartzen, eroritzeko arriskua handia da, eta hori ikusten da bezala, saieska hasi da hartzen eta erori intzaio. Sartzen alegin du da hor, Garai Urrebaso. Ikuste zuten bezala, pelotak ezkerpeta ikutzen dunean errebesakin hartzeute, zeren pelotak efektua hartzeu eta eskubiz hartzen baldin bada, eroritzeko arriskua handi izateu. Kasu honetan, atzelaiak eskubikin hartu du, baina ezin izan dio indarrik eman. Eta baina aurrelariak pelota
ona botaio bai. Eta Aratz, zu bazabiltza oraindik Joko Garbian edo... Bueno, ni behartzenako klubeko monitore bezala nabil, eta bi hiru bat taldekidekin entrenatzen da idiltzen gara, baina konpetitzen ja ez gehu konpetitzen, ez. Baina errebotean bai, ezta? Bai, errebotea Joko Garbiako xestuakin jogatzen den beste modele bat da, plaza librian, eta hor bai, behin eguraldi onak eta hasten diane, apirila maiatze ingurun, txapeketak eta hasteia, eta hor bai, behartzenako taldeakin konpetitzen jarrute bai. Oso ongi, hori pixka bat ere azaltzeko, esango dugu Joko Garbiak baduela beste modalitate bat plaza librean jokatzen dena. Plaza libre horretan udaberriko denboraldian eta udako denboraldian jokatzen da eguraldiagatik. Hoixek. Eta esango genuke errebotea ere horren moldaketa badela, zesta berdinarekin, baina aldenik alde jokatzen dena, bai, Ipar Euskal Herrian, Lapurdi aldean gehien bat ezagunen, baina Gipuzkoan ere badituela taldeak. Bai, Joko Garbia plaza librean esaten du momentun, izango ditzake paret bakarrakin, hemen oain ezkerrolmakin ariko ginak jokatzen, plaza librean izango ditzake paret bat, eta frontoian bi pelotari jogatuko duketen bezala bien aurka, Joko Garbi plaza librean izango ditzake hiru aurka. Eta joko xestoaren jokua berdina ditzake, atzetik aurtu eta aurreka botatzea. Eta errebotea berriz izango ditzake, ja joko zuzen bat, ez ditzake hormarik izango tartian, eta hor ja bosten aurkako partida bat izango ditzake. Bueno, esango dugu baita ere, horrek jakimin gehiago edo pizten dionarek badaukala ETB orain gutxi egindako erreportai oso polit bat, ez? Errebotearen inguruan. Bai, Elmuga saiokoek egindako bideo labur bat, irudiekin eta joko teknikoari buruzko azalpenen batekin ere bai. Eta Zubietako ere aipatu beharko dugu, orain aurten beste 15 minutuko erreportai txukun bat, oso polit bat atera dute baita ere, Zubietako bertako klubak egindakoa, bai, oso polita bai. Eta jakin mina duenak eta gehiago ulertu nahi duenak joko zuzen eta errebotearen inguruan, hor begira dezala, gehiago ere jakingo dut, eta esan baita ere, gertuan, behin datorren hilabetetik aurrera edo, maiatzetik aurrera, iparraldeko txapelketa hasiko dela, maiatzaren hasieran oso okerrezpa naiz, eta izango direla partidak, Bilamonak ez du, ezta, parte hartuko? Ez, talderik ez du ez. Baina, Zubietak eta Oiartzunek talde bana badute eta... Bai, aipatzeko esan, Gipuzkoan Joko Garbi eta errebote mantentzen duten hiru klubak behartzana Bilaunakoak, Txosto, Oiartzuarrak eta Zubietako klubak diegakela. Eta bai Joko Garbian frontoian, bai Joko Garbian plaza librian eta errebotean saiatzeiala bereien txapelketetan parte hartzen. Eta esan duen bezala, behin udaberria ateratzen dula, plaza libreko modeleak gaientzeiala ez, bai Joko Garbin paret baten kontra eta gero errebotean. Gu hemen tertulian gabiltza bitartean partidera aurrera doa. Ea arrazoi duzun eta gorriei nervioek edo erasan egin dien gaurkoan. Aurretik behintzat momentuz urdinak. Bai, eta ematen duenez, sakez mentzat urdinak min bastante egiten nahi zaio, errebesez sartzen behartzen ari da, eta nahiko min, hemen nahiko suertere izan du, baina pelota ere egin zaio, baina justu txapagainegoa. Beira, ez azpien izan behar zen, bai, konfundita. Hemen botea motz gehatu zaio, usteet arroxegoa izango zuelan ideak intzola, baina motz gehatu zaio eta ez da iritsi. Aipatu duzu errebesarena eta behin ezkerparetan jotakoan, ia erabat errebesez jarri behar horrek,
efektuak eta aldatzen ditu nonbait, ez da, eta eskubiz indarrematea zailtzen du. Bai, esan deun bezala, eskubiantzako efektu hartzen du, eta besuan atzian hartzeko efektuak nola ekartzen duen eroitzeko joera izateu, eta atxik eziteko normalki errebesez hartu behar izatea. Bai. Orokorrean konfiantza gehiago ikusten zaie eskubakarrarekin, baina beharrezkoa. Gero ikusiko dugu, seguru asko, nagusien kasuan asko aldatzen dela. Bai, oraindik asko gauza gehiago egiteko gai direla urteak pasa ala. Bai, oraindik ikusten da teknika dominatzeko praktikatzen nahi dela, eta bai nagusien ikusten dela errebesakin ja min gehiagiteko joere izaten dela, indarra emateko probeste dutela gore bai. Hemen normalki errebesakin defentsan dabiltza, ekarriz justu, eta nagusi mailan ikusten da erasotzea pasatzea dela errebesakin. Eskotan bi eskuz ere indar gehiago ematen zaiolako. Noski, bai. Zesta puntan eta hori garbi ikusten da, baina egia da adin hauetan ez dela horren beste nabarmentzen. Bai, eske teknika ikasi behar da, eta ikasteko prozesu hortan lan ematen du bai. Baina behin ikasten danean, gorputzakin eta ondo lagunduz, indar handia emateko baliatzen da bai. Gainera etorri zaizkie, berdin du dituzte, baina berriz ere urdinek tanto. Bai, mantentze dute guaindik bentaja. Pareko dijoa, politxa dijoa, bai, ondo. Bai. Eta tanto. Oso ongi. Hor, Linde. Ondo, Markel. Hala. Ongi. Ongi. Oso ondo. Ezker paretan jarrita gaina. Eta gora. Oso ondo. Gogoratuko dugu, horrez da ageri, baina berrogeira dela partida. Zenbaitek pentsatuko du agian lan erdia igaro dituztela, baina oraindik ez. Bai, lehen esan dugu, bi ligilako partidatan gorrik nagusitu da, baina egia esan, ligila guztin urdinak bai erasoan da bai defentsan txapelketa oso ona joatzen nahi da, eta hor daude, eta partiduak emateu arrisko dakala bendikan. Eta atzelaria urduri xamarrote da hon. Baliteke. Baita hau, zubietako pilotalekuan ingurukoen aurrean makarrik edo herritarrekin jokatzea, bezala. Eta ez du ematen, baina frontoiak aldatzeak notatzen da, notatzea. Ez da etxekoa bezala izango, ez? Neurrik eta paretekin egiten ditun gauzak, eta bai. Eta ordenak txukun, faila hundikin gabe, bai joazti. Bentak hartzen nahi dira, bai. Ondo asko dut errebesa. Eta Markel txukun, failu ekin gabe, ondo da. Hori ezaltzen goian, aratz? Ez dakit epailek hortako gabe, ez badu ikusi. Justu zen bai, justu zen. Aira, errepikapenen igual, hobeto ikusiko da. Egia da, betikan gora nahiko indartxo eman dio da, eta arrisko handia zekan bai gora jutekoa. Hoi agian errebes esatzekoa, Iñaki. Bai, agian bai, baina esan duguna. Beti gehiago kostatzen da errebes eta alde lan uste dut, denek ere. Konfiantza ere uste dut justukoa dabile dagoentxe, momentu hontan. Jarriko da. Bai, seguru baiat. Txapeketa oso egin duan netzek eta seguru jarrikoa da. Oain indarra ematea zijoan eta atxikitea zijoan, naberitu bat emazu, gorputzan parian hartzea zijoan pelota, oain ikusiko dugu eta atzea ematea zijoan,
xestuan eta eroin zaio. Bai, lehen esan duzu ez, atzean hartu beharra dagoela pelota. Bai, batez ere esan duen bezala, besu ezin da atzea eraman, ze atxiki ditzake, eta ez bazu atzea ematen eta aurrean hartzen baden bezu xestua, indarra emateko aukerik ez dakazu. Orduan, entregatzeko aukera bakarrik ditzake, xestua aurrean hartzen baden bezu. Orduan, trukoa edo inbeharra izaten dena da, gorputzetik zenbait eta atzera hartu pelota, xestoko indarroi emateko. Ezkerretik ezkerrea txukun. Pixkat atzea xo jarri behar zuen, gaina etorri zaio pelota. Ea orain, atzelaria sakera. Goiti beherakoan ondo idasagatzen, Anetz. Indarra emateko ondo aprobetsatzeu. Markel ere seguru txapeketa osoan bezala. Bai ezkerda, bai eskubi. Goitikan, ongi. Ondo. Tanto polita. Egin beharra dauzete tanto batzuk, ezta? Bai, takada iteko momentua, bestela konfiantza galtzeko arrisko handia. Garra da. Gorputzakin ez dio berak alagundu eta oso gora eta zaio bai. Baina ondo da sagatzen, postura ona dauke sagako da ondo da. Atzetik aurrea, gora. Gora jontzaio. Piskat atzeagoiz hartu izan bazun xestuan, ez zion horren besteko arku eman beharko indarra emateko, eta hoiz izan da pixka bat atzea xo bertzun, Bueno, aipatu igual, bikote urdinak semifinaletan Zubietako kantxan joatu zutela behartzenako bikotean aurka, eta 40 eta 27ko emaitzakin irabazi zuela. Eta, txapeleta oso proiektua jotau da. Esango dugu lau bikote ondiala, infantil mailan. Behartzenako bat, kantxan ditugun bi zubietarrak eta gero Oiartzuar txostekoak. Txosteko Oiartzuar beste bikote bat. Hori da behi. Ligilan lehen gehatu dena finalea zuzenian pasada, eta bigarren eta hirugarren gehatu dianak alkarren aurtekako final aurrekoa joatu zuten, Eta esan dakoa, Zubieta bi taldeak irabazi zuen 40-27 behartzena taldeko aurka. Hasieran paren txajuntzian, baina gero urdinak seguru joatu zuten, da bentaja harrapatu zuten, eta gero hoxe aprobetxatu zen bukaeraino. Eta oso ondo. Bai, ongi, ondo. Bai. Ikusten da bezala hemen indarra eta baino ezkerparetian pelota jartzen baldin bada mina handia egiten da. Bai. Maila hauetan batez errebesakin eta konfiantza eta teknika oraindikan just egokina ez danean, mina egiteko arma handia da. Eta deskantxura datoz. Bai. Nekatu zaizkigu. Nekatu edo ideiak berritu edo itzalditxo bat jaso, alkarren artean hitzein, taktika agian kanbiatu. Bate da egi. Baina zerbait, Bai, urdinak berdin jarraitzeko ondo dia, gorriak, aber. Egia da naiz eta besteak agindu momentu askotan, tanto egitea kosta egiten zaiela, ezta? Bai. Defentsa hona dutela urdinak. Bai, txapelketa guztien esan duten bezala, urdinak oso defentsan oso txukun ibiltzeia, eta beste bat gehiokin fortzatzen dute tantoen itea, eta horren erasoko hortan failatzeko arrisko handia. Eta aratz pixka bat errepasatzeko, federazioan ere sartu ez daudela esango dugu, sartu edo bintzat hor zabiltzala
lanean, eta ze helburu edo dauzkazue joko zuzenei eta joko garbiaren bultzada hori emateko edo? Bai, esan dezun bezala, Gipuzkoako Federazioko eragile taldian barrenen nao, bai joko zuzenetako sekzion eta pala eta erramintako sekzione bai, eta helburua edo nahia, gaztetatikan pixka bat indartzen saiatu eta indarra ematea. Badakigu, ez daula azpiko edo gaztetatikan jende askoik eta horren indarra eta ikusgarritasuna ematea eta pixka bat plaza ekartzea model hau da gure helburua. Batez bai joko garbin, bai frontoian, bai joko garbi plaza libren eta errebotian. Eta saiatzea Gipuzkoako Federazioak antolatzen duen txapelketa garrantzitsu nahi indarra ematen, Enrique Abrel ditzakela. Enrique Abrel txapelketa da Gipuzkoako 3 errebote taldeak antolatzen duen txapelketa. Hau abuztu bukaeran hasi iraila urri irauten duen txapelketa bada. Bai Gipuzkoako taldek joatzen dutena eta iparraldeko gonbidatuk ere parte hartzen dutenak bai. Eta horren ingurun lanketa iten nahi gea edo saiatzen behintzat eta bere fruituk ekartzitun. Gure aldia jartzen saiatzen ega behintzat. Oso ondo. Enrique Abril txapelketa bera lehen urtean 8 taldek jokatu zuten. Hori da. Gipuzkoako 3 normalean hori izaten dira eta beste iparraldeko Ipar Euskal Herriko beste postalderekin osatu zen. Baigorrik, Kanbok, Noizbaitek edo Sarak nahasian, Luzeanek eta Uztaritzek osatu zituzten beste 5 taldeak, Gipuzkoako lehen esan duen 3 horietaz aparte. Zubieta, Oiartzun eta Bideagonaz koaz aparte. Eta hortxe. Bai. Komeria gorendik. Aurrean harrapatu du eta errebesakin txukun, altura emanez oso ondo, Aitorek. Barkatu, Enekok. Eta Enrique Abreli berriz bulta etorriz, bai saiatzea erreboteko gure txapelketa garrantzitsu nahi indarra ematen, horrez aparte Gipuzkoako txapelketa jogatzen dugu ere bai 3 kluben arteko txapelketa hori maiatza ekaina inguru hortan antolatzen deuna eta hori ere saiatuko gea hori ere mantendu eta nolabait indar berritzen posible dugun, baina hori iteko gaztetatik hasi behar dago, bai pelotarik ekartzen joko garbi modalidadea eta erakusten bai joko moldua. Oso ona. Suposatzen dut, beste dozein kirol minoriteetan bezala hemen ere arazoa berdintxua izango dela. Ez da, beste kirole, futbola eta antzekoek hartuko dituztela ordunik gehienak agendetan eta eskupilota minoritaria baldin bada, joko garbia are eta gehiago. Esan dezun bezala Iñaki, gaur egungo gazte guztik telebistan eta mobilean eta dena ikusten dute futbolei lotutako gauzak eta horrek ematitu gazte gehienak. Ondoren euskal pilota edo gustoko dutenak gehienak eskuzko juteia, telebistan ikusten dena hori dago eta gu gea horren atzetikan gehatzen dian modalitatetakoak. Pena bada zeren jogatzen dunak eta probatzen dunak asko disfrutatzeu, sentsazio oso polita dago. Ikusten dezulako pelotai velozidadea abiadura emateko gaitasuna. Teknikoki ikasi behar da, baina behin ikasten dezunean gozamen bada, jogatza. Eta hemendikan deialdia,
baten bat dudan edo probatu edo ikusiko nahi baduke, ate guztik iriki edukiko dituzkela probatzeko. Behar zanak behintzat, ante irekiak antolatzen ditu, larunbat goizetan. Ate irekiak edo, bueno, sola libreak, hobeto esan da. Hori da, bai. Ume bakoitzak nahi du jokamoldea praktika dezan. Berdin pala, zesta, eskua, eta gero astarretan izaten dira entrenamentuak, baina probatu nahiko lukeenak hor ere baduela. Aukera esango dugu. Oihartzunen ere badira. Klubak kluba eta entrenamentuak, eta esango dugu Zubietan gehiago, ezta? Zubieta bada mikroklima bat edo Gipuzkoaren barruan. Bai, Aldorriz, zestak falta eta pilotariak, asko. Bai, Zubietan ez dakit, ja ikasita dakate umiak frontoira sartzen den momentun sextua hartu barra gatela eskutan, eta inbidia sano bat emateu, ez? Ikustezula plaza inguratzea eta jendia frontoian sextuakin, han igual ez dau eskuzko modelentzako horren bestinoko afizioek edo, eta gaztetatik frontoira sartzen denak, esan da, horreneko gauza sextua eskun. Eta hori ere gero antzematen da, ezta? Bai, azkenen esan duen bezala, infantiletan bi talde zian Zubietarrak, badakit aur gehiago bazerela, baina ez dira puntatu ezin izan dialako, baina bai. Eta baita ere, azkenean eskuak ere baduelako jotzeko joera hori, ezta? Kolpatzeko joera hori, eta hemen ez delako hori egin behar. Eta pelotari eutsi egin behar zaiolako lehenengo, eta hor badagoelako, ez? Bai. Aldaketa bat, esan dut postura aldetik edo bai. Pilota hartzeko manerengatik. Batez ere eskuz, pelotari joite zaio, eta hemen gehiago da eskumuturrakin jokua, ez? Ikusi zen hartu eta bota egiten da. Ez genuke esango eskuzko atxiki behar estiloko izango litzake, baina sextuekin beti atzetik aurre ematen danez, pelota jokua garbia da, ez dalako besua atzeak ematen, ez? Eta betire eskuz ibiltzen dian ondorengoak probatzeko ere, nik uste da proposa da, betire eskuko minakin da ibiltzen dan jendea entzako, beste aukera bat ditzakelako. Eta logikoki horretara bakarrik ibiltzeak, eta ez eskuarekin nahasteak ere, erresago ikastea ekarriko du edo? Bai, azkenen eskuz ibiltzen zeanen hemen betigorako postura gehiago da, indarra eta altura emateko, eta sextuan berriz saieskako edo trabeskako golpe hori askoz eraginkorragoa da paretea sartzeko, ez? Eta nabaritzea guk baditulako taldean eskuz itabiltzanak edo eskuzti datozenak, eta mugimendua pixka bat oendikan koste zaila jartzea, beti gorako hortan koste zailako aprobetxatzea, ez? Falta orain, Ormazabalek, eta badoazkie, berriz ere. Oso okerrezpa naiz, ikusten dugunez, hortantore batek ez orain aldatu dute. Ies egin otez digun, baina ez. Ies urdinak egiten nahi da. Hori, egia. Eta, berroiko... Eta markele... Geroz eta gertuago. Eta markele ondo sagatzen, oain agian aurrelariantzako aire bilatzeko aproposagoa zen, atzelariantzako atzeaka eta rebesez zaila, baina... Hor sartu da? Bai, sartu barrekoa bestela anetzentzat pelota txarra. Ondo, ezkerrepaeten, esan deuna, indarka baino ezkerpaetian sartzen baldin badeu pelota, mina hundia bai. Ikusiko den nagusi mailan ez dela horren besteinekoa, velozideen mina egiten dela, baina maila hontan txukun ezkerpaetetik handa ibilezko, diferentzia markatzea. Eta gorri txapelketan baino fallo gehiago egiten, ikusi duten partidutan ez dute horren bestekineko edo akats larrikin. Markeleke bai. Pariak barrindu dituzte. Ezkerpet askokin,
Errebesez, Bai, ongi. Ta, ezkerpetea, bai. Ez dio erasotzen den gorputzakin aurreaka, eta hor du akatsik gaundina. hemen ere, Aitorrek. askotan, hankeka egintzen dute. Bai, gorputza geldi, bota gorputza aurreaka Aitor. Nahiko aurrean hartu du Markelek. Sakera. Ondo. Eta... Kutsuarera gainera. Bai. Aurre atzea jurteko dudatan ibilean ez, eta azkenean erabaki txarrena bertan gehatu eta azkenean hanketa. Ongi moztua. Eta esandakoa, Markel, txukun, fallo asko ikin gabe, defentsan ondo, pelota bat gehiago ekarri, paetea, eta tanto, eta bentaja ondila, gauden alturako. Bai, 6 tantoren faltan 18ko aldea, aldeko eskora da. 12koa. Ezkerren jarri, ondo. Hemen ere duda, aurreatzea. Hori zer aratz? Esan deuna, hori netzako bat txiki da. Pelota atzeak eman du, besua atzeratu du indarra emateko, eta gaina probestu du erasoako. Defentsan baldin bada, hain bestia, baina tanto itxeko baliatu dute gaina, ni epaile banitz, Txiki eman beharrekoa. Bai, tanto gorri. Eta badoaz. Errebesa bilatzen dio era bat, Bai. Botearekin edo bote gabe, baina... Bai, mina hola egiten da. Abiadura ematen goaindikan kostatzen zaie eta batez ezkerpaetian txukun. Bai, esan duzuna. Kolokazioa gehiago balio duela hemen, Bai. indarra bera baino. Oso, ongi hor. Eta Markel txukun beste bat gehiago. Eta ea zer egiten duten gorriak. Ezkerpaeta ikututa, eroitzeko arriskua. Ongi hor berriz ere errebesez. Bota gorputza aurrea. Ezker gehitxo. Baina, bai. Eta horrentxe egin behar daukotela. Tanto hila da bat. Zirte edo zart esaten dana ez. Bai, hotzak estu dira. Lau falta zaizkielako, urdinei. Eta orain akatsik txikiena ere. Gorrik pelota aldaketa, bai, pelota aldatute, zozer diferentea behar duela ikusute, bai. Sake ona, ondo Markel. Goiti bera ondo. Hori hobeto egin du, hori adibidez. Atzetikan aurrea, txukun, ondo. Ea ba, azken sakeak hemen. Urdinentzat. Ezkerromakin, errebesea bilatuz.
Azkarregi askatu du sestuan eta segituan ezkerra forma ikutu dio. Eta sorte pixkatekin, kanpo atera baino denago, bipa eta ez dut uste nahi tein nigan, Ez dakit eratz, ez dakit. Baute? Zuzala hemen, partida asko ikusitako eta naiz atrebitzen ni ezer esatera. Ondoan ez, txukun errebesakin. Pixka bat atzeago hartu beharko duke Markelek. Ongi harrotu da hor. Ongi! Ai. Azpira. Bai, ala eman du horreko epaileak. Txapapean zela eta orain argipikapenean ikusiko zen. Eta azken bitantoak ba? Bai. Hemen. Bitantoak eratzen zaizkienak, Urdinei. Urdinei. Ea gehiago ikusten ditugun. Berriz ere ezker pareta jodu. Eta... Ez. Xare ikutu ezkio ez dago bultaik. Intentzi izango zen, baina... Eta berriz, ezkerpaeta ikutu io eta zuzenian zabale ateatzea. Goitik hartu bertzen, baina ez du sestuan erabat ongito sartu eta gero indarra ematea jundanean, efektuakin kanpoa. Eta txaloak hemen. Azken sakean Markelentzat. Ez da amaitu oraindik. Eta denbora. Gorriek eskatutako denboa. Esango dugu bi epaileak ere, Pello Aranburuk eta Peruk, biek jokatu dutela, nagusi mailan. Bai, hoi da. Txapelketa, Peruk Zubitatik eta Pellok Bideagonatik. Eta ali da frontoia pixkanaka, lehen itxura honaz duen, baina Bai. nagusien mailako partida ikusteko jendea hurbiltzen ari da eta txura polita du. Bideagonako behar zana pilotalekuak. Hortxe doaz, berriz ere, lau pilotaria kantxara. Ea gorriek asmatzen duten da. Bai, pelota aldaketa berriz, anetzek. Eta lehen takada esan badin badeu, oain erabateko beharko du. Derri horri beharra, ezta? Bai. Ea ba. Sake ona. Hor ez dago bultaik. Oso ona. Nabarmen pilota biziago iruditu zait, aratz? Bai. Zaitzuk. Sake aprobetxatzeko. Postura hortan. Aurrelariak aire hartzeko proposago zuen, baina... Mina hundia egin dezake horrela. Eraman hor. Lindek. Aber jokun Ia ze hemen bai. pasatzen. Gora. Bai. Hortxe bukatu da partida. Bai, eta emaitzak pronostiko pixkat hautsitu da esan genezake, Nik egia esan favorito gorri joko nituen txapelketa jundan bezala, baina urdinan erregulartasuna eta seguru defentsan da, txapelketa atatzeko almen amandia. Ederki. Orain eten txiki bat egingo dugu. Ea gazterik animatzen zaigun. Kontu batzuk esatera. Gero arte.
Iri.
Bueno, esan dugu, pilotariak harrapatzen saiatuko ginela eta hemen dauzkagu. Markel eta Eneko, gaurko txapeldunak. Markel, zer moduz, joan da? Zer moduz sentitu zarete? Ondo, gogotsu gogarekin gauden parte hau jolasteko. Hasieran lehenengo bi partiduak galduta eta irabazteko asmoarekin. Eta orain lortuta gustora, ezta? Oso gustua, pozik. Eta, ospakizunak eta pentsatuta etxetik edo nola ospatu bat duzu gaur? Ezagit, pozik igual afari bat egin barko dugu, ezagit, ospatuko dugu igual, zerbait. Sondo bikote, zorionak eta segi, holaxe.
zein dira zuen. Oi, jokatzeko. Zer ikusi. Bote, fronteri zen, bote eta kapoa direkto. Direkto. Jotzeko, pixka. Kasko hartu behar direla. Kasko jarri. Jartza da ipurdian. Hartzak, eskutan hartzak ditu. Gitarten sartu bat. Arratsaldeon berriz ere, denoi. Partida hastear da, berotu ditzaizkigu, lau pilotariak eta hementxe publikoarentzako aurkezpenarekin batera, zuentzat ere. Joko garbien nagusien mailako finala ikusiko dago. Gerriko Gorriz eta Zubietatik Txomin Azpiroz eta Ander Iruretagoiena, eta Gerriko Urdinez eta Txos taldetik Oiartzundik Txomin Nazabala aurretik eta Andoni Zabala atzetik. Hemen sakeak lehenez bezala, naiz tarteka atzelariak ere atera dituen. Era bat behintzat, ez erran horik ez dela aratz. Hemen atzelariak aterako ditu denak. Bai, infantiletan bosko arrotikan sakea ikusi duen bezala, guain nagusi mailan 8 ningaute botea, eta 4 eta 7 barruan sartu beharra, eta pasa, bigarren sake izango ditzake. Hortxe balena. Bueno, eta hau ja beste abiadura bada, Bai, ez da, pilotak ere beste bizitasun badu, eta indarra ere bestelakoa, normala da bezala. Lehen tantoa Txominen pelotarekin. Esango dugu, hauek txapelketa honetan behin lehiatu dutela elkarren aurka. Hemen ere lehen aipatu bezala lehena zuzenean finalera pasada eta bigarrenak hirugarren aurka final aurrekoa jokatu du. Kasu honetan Txomin eta Andoni zuzenean sailkatu dira finalera, Ligaiskako 7 partidak irabazita, eta justu hauen kontra 40 eta 27ko emaitzarekin irabazi zuten. Bai, esango dugu Txosteko txapelketa oso ona jogatzen nahi diala, oso regularra, fallo gutxikin, eta merezimendu guztikin finalean diala, ez?
Bueno, errebesakin Aukerakoa, Anderrek, baina Txapa. Esan baita ere, lehen aipatu dut, 7 partida zirela, 8 bikotek jokatu dutela, hemen ere zenbakiz Zubieta nagusi, 5 bikoterekin, Oiartzunek 2 bikote izan ditu eta Beharzanak bikote bat. Aipatu, semifinala o finala aurrekoa bi Zubietaren arteko lehia izan zala, eta finala aurrekoan 49-39 irabazi zuela. Partido oso berdindua eta emozio handikoa. Hanketa bilatuz Andoni ona Andoni. Oso ongi Andoni horrai. Ondo esan duzu, Ligaxkan 50-29 Aizpurua nahiek irabazi zuten bezala alderantzizko emaitza final aurrekoetan eta Zubietako bi gazte finalean. Hemen errebotea ere jokoan sartzen da eta hortan ere jakin egin behar. Mozetxo. Eratu zaio eta ez du behar bezala eramaterik izan. 41. Bai. Gorri aurrelariak Ainderrek aitortu dite, azkeneko 10 urtetan izan dago finala dula eta pixkat urrudi ez dute da hon. A ber, buelta mateion. Pilotetan eta alde handi ikusiko aldugu horatz. Ba, ja bi pelota aldaketan, bikote bagoitzak bere pilota ateatzen du eta ez diot nabaritu diferentzia hondik egia esan, Horranketa ondo bilatuta. Izango du zerbait, aldatzen dutenerako. Bai, noski. Azpi, sakera. Eta hemen erabat, alboko postura, Bai. Beti gorako eta ja hemen ez da. Ez. Hobek ondo ikasia daude. Esan den bezala, joko harbin, sestuan, gorputzetik atze hartu behar da, eta beti aurrak eman behar da, eta beti gora eman ezkio, indarra emateko, goiko txapa jotzeko arrisko handia. Horretik saieska ematen da, eskarpaetea bilatzeko eta abiadura handia ematen. Edo goiti bera. Horreztu sartu zestan. Erasotzeko aukera handia zuen. Orain ez da pilota aldaketarik. Andoni sakera. Bipaleta saketik. Ondo. Eta Gora. goian izan dela esan dute. Biek. Epaiek nabarmen eskualtxata. Eskualtxa dute. Eta horrek urdin behar du. Gorriak Azpi aserretuko baino ez du kexa arrazoik. dira, baina biek altxa dute eta zerbait egatik izango da. Bai. Eta hor ikusteko gai garen. Ez, hau ja Hau ondorengoa da ez da aratz. pasatakoa dago. Hori bai. Horretzegoen zalantzarik. Ez. Garbi gatua. Eta atzelaria pixka bat asarre dabil, baino esan detena emotiboi gabe. Airea hor sartzeko aukera izan du. Bai, erasoa pasan izun, baino ez egit aproposena zan, Ez da eramatera egin konformatu, ez da? Ez. Min jajunda eta xestuan sartzeako askatu du. Eta tantoak oso azkar doazela esango du, ez da aratz? Bai. Hor Eharra, oso oso katxomin. Txomin. Hoi esango du bere dula, saieskako golpe hoi. Zabaleko txapa bila, abidura handiakin. Baita, errebesez hori kontrolatzen zailago izango da Bai. noski, baina bere ezkerra izan da. Bai. Ongi Txomin, bai, ongi.
Ezkerpaetea bilduta, ona. Goitik hartu behar. Ondi eman dio. Anderrek ongi. Ona, Ander. Ez aukerako bat. Oso ona, oso ona. Hemen auto. Bai. Nik uste gorri lasaitu behar dutela. Azpirekin trabatu da pixka bat, baina abiadura horretan ez da harritzekoa. Eta urtrago bat itxai joazti, nik usteet segundu hutsak hartu eta lasaitzen baden baia. Hobe. Ez dakit pilota aldatuko duten. Bai. Ez, bera otezen eratz. Nik usteet berdinakin jarretuko dula. Egia da epaileak ez duela abisurik eman, Ez. Aldaketarenik. Ez. Bestela txintxo abisatzeute bai. Ea ba. Azpira. Sakean zeharatz, aurrelariak sartu behar badu, behintzat beti sartu dut ezta? Bai. Askotan ezkerparetaren bila edo hankain bila. Bai, goitik hartzen alden bago horrelariak mina hundi etxeko arriskoa daka. Orduan, ezkerpaetakin aurrelariak bidatu eta atzelariak ardezala, edo bestela esan dako hanketara bilatu eta mina itea, bai. Hor eskatu egin diola iruditu zait, baina Andonike besua atzeaka oso atzen hartu gabe eman dio eta pelotak gehiatu inda, eta indarri gabe zi joan bai. Andonike ez du oso atzen hartu eta nahiko lan bazun frontisen sartzen. hor bai, sartu da Ander, baina Txomin ezkerra izateak ere bipareta batean desabantaila dena hor aldeko. Eta esan dako, goiko posturoi berea du eta oso ondo, goiti bera, eharra. Eta sakean Andoni abiadura hundigokin abila esango nuke, Beso fresko bin dau. Hor bai, hor mina egin dezake. Ona, Ander. Abida hortan bipaeta botazkio, Txominentzako lan handik. Esan dako, errebesakin defenditzeko hoi oso zaila. Ziurrenik gehiagotan ere bilatuko duten jokaldia. Bai, eta oain pelota aldaketa, oain bai. Antzematen dio zuen. Bai, hau motelagoa da bastantez, ez da aratz? Bai, motelagoa da bai. Bainon... Zutegi aprobetxatu? Ez. Ja. Beso askatzea joan da eta gora. Andoni guan txokoti sagatzea dijoa. Urdinak ez dute zer jakin pilota horrekin. Ez. Hauek berera. Andoni gorain txokotik sakatu du. Ezkerpaleta jota, Anderrez sartzeko. Ezkerra ondo Txomin. Eta txokotik txokora, tanto hasi lameintzat. Hanketara. Ongi azpi hor. Baina... Ezkerpaeta ikutu eta zuzenean kanpoa. Bai, abiadura horretan atze xamarrean ezkerpaleta jo ezkero. Bai. Seituan efektu hartuta kanpora da pilota. Gehitxo eutxi dio sestuan pelotai eta ezker horma seitun ikutu ezela xeba zuzenen kanpoa. Zaila da kontrolatzea, abiadura hortan, eskumuturan jokua, sestuan puntan hona askatu. Teknikoki kontrolatzeko lan handik. Hor bai, zongi, txokora, eta... Bai. Ezkerpaeta ondo bilauta Andoni. Pilotan gara bikaina, bai. Errebesa pixka saieska hartu du, oin ikusiko dau. Saieska, baina ezkerpaitik ikutu gabe, zuzenean berriz ezkerpaetea. Eleante. Hor lehenago ezkerpaleta jo izan balu. Zuzenen kanpoa. Ongi azpi hor, baina Txomin ezkerrez. Bai, lan handi etxo,
Atzela ongi sartzen da. Oso ondo. Erraz egiten du hori. Bai, bueno, leno haituga kontutan errebotean jokuakin eta posturo hori goikoa eta errebotekoa du. Goitikan berako hori eta indarra emateko ondo aprobetxatzea du. Ongi, bai Andoni erasoan eta Ander defentsan. Tanto oso ona. Erasuan, defentsan. Denetik ikusi du. Bai. Andonike boteko horri estiluan moztu oso ona. Frontoiare itxura politiakin, Iñaki. Jende bastante inguratu da finale ikustea. Poza emategu. Bai. Bada burrunda, ia entzunen ez dut egiten bola da zaratz. Kaskoak edo jarri harko ditu urrengoan. Ona, ondo gortikan, Ander. Eta gora berriz, Errebotea tankera hartzen kostatzen nahi zaio Azpiri. Esan deu frontoi guztiak ez diala berdinak. Zubitako erreboteko neurrik eta ondo hartu izango ditu, baina bilagunan kostatzen nahi zaio, hori momentu mintzat. Eta orain ere bat txokotu sakatzen Andoni, Bai. Eta bine egiten. Bai, eta abantaila politia, Partidu erdiako. Bai, ez dugu esan aurrez, baina noski eben ere berrogeira jokatuko dute partida. Ondo Txomin, ezkerretik Horrezkin aire sartu Azpik. Atzetik antxukun Andonik, eharra pelota. Oso ondo. Bi ongi eraman ditu, baina hirugarrena zailagoa zen eta Bai. testik izan du errebotean. Piskat saieska bezala eman dio eta ezker errebotean gehatu intzaio. Ez da bestea bezala atera, ez? Ez, bestea pixka beti gora goxio eman dio eta errebotean gora gain dion bezala hemen Bai, ezker hor ikusten da. efektua. Ondo Andoni atzetik antxukun besua. Ondo Azpi oso nazan. Baina hauek errebotatzen ohituta daude, Ongi hor Azpik, zaila zen. Bai. Paretea txukun, Eta hor- ona. Bai. Oso ongi Txomin, bai. Bai. Ezker paeteen mineiten nahi da, Txomin. Saieskako postura hortan. Eta momentuz, diferentzi handia markara joan. Bai, eta jokune bai, Eba, aprobetxatzeko dazun pena. Esan behar hauek ere Txominek eta Andonik behintzat urteak daramatzatela erregotean ere elkarren ondoan jokatzen. Adinkideak dira. Kuadrillako lagunak eta batetik ezpada bestetik. Ikusten da ongi ulertzen dutela elkar eta oso ongi konpenetratzen direla. Ordu asko algarrein paseta. Frontoitan da frontoitik kanpo. Horre eskura Anderri Txominek. Baina berriz ere ea gorriak orain erasoa pasatzen diren. Ongi baztertu da, baina Ondo ekarrita, goitik ea. eta hutsa hor Anderrek. Hogeita hiru eta bost. Bai. Eta guain zabaletik Andoni. Bai, pixka nahasi nahian edo. Bai.
Agian Anderrek behar ez dezala sakean oitura edo betiko kostumbre berdinak hartu. Aldatzea. Ja, Txomindoa, Kanpoa. baina kanpora. Gehitxo askatu nahi izan diola iruditzen zait. Udarate datoz, Bai, eta gorriak. pelota aldatu gaute. Nik uste pelota Bai, motela berriz. bateko. Lehengora pasakote diren. Bai, final aurrekoan ere atzetik joan ziren eta pelota aldatu zutenen motelea min egin zutela esan diate eta nik uste horren bila dabiltzala. Ea ba. Esperotakoak lortzen dituzten, gorriek. Igual Ander jokun gehiago sartzea nahi dute, ez dakit. Bai, orain arte behintzat pelota bizi horrekin ia erabat defentsan zebitzan. Bai. Saliteke atakera edo erasora ez direla ia. Edo momentu oso guztia lortu dutela erasora pasatzea. Eta aia orain. Azkarretik azkarre oso ondo. Aspira. Ezkerrari itxatzi zaio, paretari itxatzi zaio eta ia zestan. Ezker paite ikututa berriz, bueltan efektuakin. Paetian peapein da. Nahiko egin du sartze utxarekin. Azpik. Berriz ere bizira. Bai. Eta zabaletik, baina saketik mina hundi egiten, Bai. Berdin da txokotik den, edo zabaletik den. Bai. Mina hundi egiten ari da Andoni. Eta horrengoa aire sartzeko aukera handia zeukan, baina ez ditu aukera handik izan, sake errestuan mineteko. Normalean, pale-palean ezker-paleta bilatzen dio. Bai. Zabaletik ari denean behintzat. Eta txokotik berriz ezkerpaita ikutzen duen berriz ezkerpaita bultan. Errebesakin ardezala. Ea. Ezkerretik ezkerrera hor oso ongi Andoni, errebesez. Ea Azpi. Ongi hor. Eta bain. Ondo Azpi. Opa! Andonik leku zalaudu ikusitu, bikote gorria eta minitea junda baino, sestuan giatu ez elintzaio, ez du behar bezala askatu, da zuzenen ezkerpeta ikututa. Zulua bat zegoen, baina oso bera jontzaio bai. Biak leku zaldauduta, baina sestuan katiatu ez elintzaio. Biziarekin orain. Luzegi bai, Azpik. Lan ere esan dugu, bai Gaztetan eta bai hemen. Pasa egiten den kasuan, bigarren sake baten aukera dagoela. Sake oso ona Azpi. Txominen airea saiestu. Horrelako sakoetan derrigor aurrelariak sartu beharra dauka ez da. Baina ikusi zu botea indioan hanketan eta sakez bipareta egiten alegin da, baina ezker pareta jota kanpora joan zaio Azpiri. 26 eta 8. Ezker paret gehitxo ikutu jo eta zuzenean kanpoa. Berriz ere goian esan dute. Bai, bi epaiek esku altxaute. Egia da oso arraro atera dela paretetik, Ez da txapautxik entzun, baina Bai, nik ontan duda gehiago dauzkat, baina paretetik bi oso epaiek arraro esku atera. altxaute, bai. Hanketa. Ondo Azpi. Ezker paeten ondo. Horreztu minik egin Anderrek. Ez. Eta Andoni erasora. Bai.
ezkerpa eta peatzen nahi zaion, eta ezin izan du gorpuzetik atzea hartu, eta orduan abiadura emateko esan deuna sextua aurrak eman barri izateu, eta indarrik emateko aukeri gabe gatua. Eta gero Andonik pelota ona, ezkerpaeten indarrakin oso ondo. Eta Andoni segitzeu, sakian ezkerpa eta bilatuz, ondo da. Baita diferentzi handiak markatzen, marka gailuan. Sake horri esker. Ondo Ander, etzen pelota erresa. Ea ba, erasoan. Kanto. Bai. Xestuan sartzen hasteko pixka askatzen hasia besua eta aldein dio, xestotikan, Andoniri. Ea ba, errenkada bat ikusten dugun. Ondo sakea. Zaila izango da hau. Mucho, Baina ondo oso ondo. azpi. Oso ondo azpi. Sobinek errebotera berriz. A ber, itzein. Nahiko Azpi horre moldatu da. Berriz errebotea, a ber. Eta goiko txapa. txapara jontzaio azpiri bai. Horretzan dudik. Ez egia da goietan bi zalantzazko izan ditugula. Epaileak nabarmen adieraziak, baina gorrien Askatzea ustetan junda, errebotian da. ez zirenak. Eta hemendik ere ez du gotxa hondirik entzun, baina ala emanak izan dira eta Nahiko hendu Andonik. erreboten ere mina handia egiten eratz. Bai. Anderrek etxoko moztu jo, baina ezkerrai txomini eskuere etorri zaio eta gero saieskako golpe hortan minaiten nahi da, bai hanketa eta bai errebotean. Piskatatze xo behar zuen Anderrek baino defenditzen Pelota dizetorren da. aurrerago. Bai. Txomin! Bai. Ezkerpa eta indarra, Bai. ez? Bai. Pelotaz oso ona. Gero ezkerrak ere bestelako efekto bat ematen dio, beti, pelotari. Bai, bat ez saieska hau hartzen duen txominek berriz ezkerpaeteko joera hartzeu, baina sextuan sartzeko oso zaila. Ea, zaila, Bai. eta bai. Txomin seiun damutua aire sartu hartzula, ikusi botein bezala xerreote zulon sartuko zala, baina ja lekuzkanpo bezala harrapatu dut. Hau mazpi. Aire sartzeko aukera eman dio Txomini eta Bai, ezkerpaete emina handia iken nahi da Txomina. Baina indarrakin botatze baitu ez baita jartzen bakarrik gai. Abiadurakin, atzeaka, beira nola muitzen duen atzeaka. Oso zaila, pelotazo bikaina. Bai, eta... beste sake bat. Eta bukatzen. Bukatzen, bai. Bai, pena da. Tamalez, nahi baino azkarra godo aratz. Bai. Alkarren aurkako partidua oi hartzunen jatu zuten eta ez nun dena ikusteko aukera izan, baina hasieran nahiko parekatzu juntzen eta partido soserio eta politia juntzen. Gaur hasieratik aldein du eta pena. Bestea, erditik aurrera, bereiztu altzen. Bai, nik ez nuen ikusi, baina esan dieten agatikan
abideurakin eta txominek oi hartzungo frontoia pixka bat luzixoa eta mina intzun. Bai, are kuadro bat edo bi gehiago baditu, ezta? Bai, Horrek ere, frontoi honek 36 metro ditu eta oi hartzungoak uste dut 36 edo 40 ditula eta nabari izaten da kuadro bat gehioi. bai, dudik gabe. Ondo. Ongi probestua. Pixkat gorputza lasaitu eta askatzen hasteian gehiago jokatzen bakie bikote gorri honek. Saker azpi, Ez da txara, sakona. baina Andonik, Bai. berriz ere, Errebesakin ezkerretik oso ondo da, oso ongi bai. Eta bila, Eta oso bi ona. pilotan gadetan, bai. Defenditzetik atakatzea. erasola pasada bai. Goiti Hortzuk bera, esan duzuna, erabat gorputza aurretik jarria du, atzean hartu pilota, Bai. eta indarra emateko sistema hori ez da aratz. hoixein behar da. Gorputza bota aurrea, gorputza lagundu xestuakin, eta aprobetxatu damakin inertzia gorputzak abiadura emateko pelotai. Eta azpikoiko txaparekin ez da ba, Zorte handirik izaten ari. O lagundu eta jotzen nahi aldiro, bai. Lagundu da eta aldiro jotzen nahi da. Gehitxo heldu joango errestuan berriz, xestuan, eta frontisek guio ez aldaxe, kanpoa botau. Anderrek aldetxe nahiko lan bazuna esakian. Bai. Goio hobea da. Goiak ligratu ditu txominek. Ongi, bai. errebotetik. Azpi. Eta txominek ziurrenik zabalerago joraneko zuen, baina erdik alderan geratu zaio eta Bai, Anderrek ere ez zuen hori errebesez eramaterik esperoko. Anderrek uste baino gutxi batera zabalea, pasa egin da, eta gero egin zaila. Eta azken sake Andonina, pasalik ezean. Listo ba, Bai, bukatu zaizkio bengo ikusi beharrekoak behintzat. bai, Partida borrokatu dago espero genuen, baina ez da posible izan eta hortxe irudietan gaurko txapeldunak. irabazleak eta txapela jantziko dutenak. Esan dugu finala diala, jogatu inbardia, urdulitasunak eta nik usten dut, eragin pixka izan dula. Bai, ez dira espero bezala atera gauzak. Gazte dia eta izango dituzte aukera gehiago bai. Aratz, berehala itzuliko gara, elkarrizketekin eta sari banaketarekin. Alde banatan. Bueno, esan dugu, elkarrizketekin itzuliko ginela eta hemen dauzkat, gaurko txapeldunak eta, gaurko irabazleak eta txapela jantziko dutenak, Txomin eta Andoni, zora nahi dute? Mila esker. Zer nahi sentitu zarete? Bueno, nahiko partidua akaso hotza izan dek, baina peri hortan nahiko ondo moldatu gaitu nik uste eta zentzu hortan oso pozik. Partidua akaso hainbeste jende bilduan hontan da pixko bat politiagoa joan balitz denontzate hobe, baina, bueno, gugintzat kontentu, maitzakin. Ez du joatea esperoko zenuten ziurrenik, ez? Bai, dudikan gabe, beldurra ere ba genuen. Ligian de azkenian
ondo irabazi genuen, minio erki estutu ziguten, 22. tanto arte hola erki estutu ziguten, egin Joseba eta Josukin dezein zuten, eta dudik gabe, nire nervioso sartuna, hankagre ez nitzkan bate fresko, urduritasun horregatik, nekilako gerra handia espero nula, eta gehi esan sorpresa handia hartu. Ustut pelotagre eragina handia eukibula, ere frontoi motelago batian nahi biltzen, zubitan astindua, erremainote lurrari, eta ustut horrek ere seguraski diferentzia markatu diela, eta gu nervioso sartu gan bezala, pentsatzut beha ere izango zutela beria. Alde handia zegoen pelota batetik bestera eta zuek biziarekin min egiten asmatu duzu, baina beraien pelotarekin ez dute horrelakorri lortu. Bai, hastian zehar entrenamentuan pixka daitu ginen probatzen eta pelota bizi xamarrako ginen azkeneko erositako hauek eta berioekin probatzia pentsatu nien, da gero egila duk min handia indeula, kaso frontoian eragina ere izango guan. Eta bai, behaien pixka motela guan, gurian aldian, bino, ez ziutek, halako minikin, non bate. Eta bai, Laster, frontoitik plazara pasako zarete, Erregoteko iparraldeko txapelketa, bigarren mailan okerrezpan naiz? Zer asmotua edo, zer, urtean garamatzazue final horrekoetara iritsiz, aurtenea finalik edo? Bueno, asko zati izango da, baina ilusioa beti, gehiago esan Erregotia asko mategu, uste dut bilek asko disfrutatzegu lan modalidade hortan gaina talde joku da baitare boste jokatzegu, beste giro bat sortzen da baitare eta bai, sensazioa bat, azkenik urtean hortxe, nahiko puntia-puntiano bagaudela, partidu honak egiten txugu, azkeneko pausoi ematia faltatzegu igual, azkeneko fase finaletan sartzeko, baina ilusioa handiak helduko dugu, dudiken gabe. Ea ba, jarraitu bat eta ospatu ongi, bikote. Mila esker, ondo izan.